azken urteetan Urnietako udalean esfortzu berezia egiten ari gara Urnieta ezagutzera eramateko eta bertako produktuak indartzen saiatzeko. Lehengo urtean izan zen aurrenekua eta lehengo urtean ohorezko txotxa bertako bi seme-alabak egin zuten eta neurri batean irudikatzen zuten bertakoa eta tradizioa, ez? Gaur aldiz, bertako seme batek egingo du ohorezko txotxa baita ere eta pixka bat irudikatzen duena da berrikuntza eta unibertsaltasuna, ez? Sagardo hau galaktikoa da! Gracias ante todo a vosotros por la invitación. Es para mí un honor poder contribuir a la extensión y en lo que pueda a impulsar la cultura de la sidra. Para mí es un verdadero honor. Así que de nuevo, muchas gracias. Kasu honetan, Urnietan 6 sagar ekoizle daude, eta sagar ekoizleen artean 26 hektarea osatzen dituzte, eta 3 sagardogile dauzkagu. Erabili ditugu 125.000 sagar. Hoietatik asko hemen Urnietako sagarra daukatenei eskerrik asko, segi lan egiten, eta horregatik beti dugu upelak aurten bai. Zoriondu nahi dizuet gaur zuen kupelak sagardo berriarekin irekitzen dituzuen guztioi. Egun hauetan egiaztatu deten bezala, lortutako sagardoa kalitate handikoa da. Beraz asko gozatuko dugu.